mila esker, Gotzon, Mikel, Arantxa, mainguruari hasiera emango diogu. Mikelek zorua aipatu du, 28.000 eta pikoko ikasle dituen zoru hori, 460 ikastetxe. Ez dakit Gotzonek eta Arantxak olako zoru batekin amets egiten duten, edo beharko litzateken zoru horretan bersolaritza ez ezik antzerkigintza, kontalaritza, kantagintza txertatu, ez dakit, trimestroka, esate baterako. Alegia eta Ainoak aipatu du arestian behar bada hainbeste eskola kirola gabe igual kultura eskola moduko bat edo beharko litzateken. Eta gero tailer berezituak edo espezializatuak, antzerki, kontalaritza, kantagintza, bertso eskolak badaude, antzerki eskolak ere, txikiak eta badaude ere, ez? Eta gero hori herrira eraman, herrira, oholtzara edo herriko plazara, hor Arantxak behar bada ezautzen du hurbilagotik, badakit Gotzonek ezautzen duela eta Mikelek irakurtzetik, baina horre Garaziko libertimentuaren kasua, ez? Nola lizeoan egin den urtetan lan ikaragarri bat, herri antzerkiarekin, Antxon Lukuren eskutik, nola tailer oso on bat zen, jokalariak oso onak ziren, eta gero nola lortu den Garazin bertan libertimendua piztea, ia hila edo pixka zentzua galduta zegoen zerbait piztea, eta areago eskualdetara eta herrialdeko muga gainditzea, ez? Iruñe arte iritsi da, ez da gaur egun, ez? Orduan, gauza konkretu bada, baina nire ustez oso eredugarria, orduan, zoruarena nola ikusten duzuen, eta gero eskola kirola eta libertimenduko ze hori. Hiru batean joan dira, hola pixkat, nahi duena az dadila. Edunak. Bertsolaritzak daukan orube horin, uste du nahi nukela gainontzeko guztiok, ez? Beste kultura adierazpide guztiok beti begiratu diogula miraz bertsolaritzari, gu baino gainontzekoak baino askoz aurreratuago dago, uste dut alderdi gehienetatik. Nik uste dut badugula komunidade bezala, eta nik horrerria erabiltzen dut ere bai, uste dut komunidade bezala arazo handi bat daukagula, gaur egungo belaunaldiei nor garen eta nor diren beste batzuek ari dira kontatzen, beste batzuk ari dira esaten nola bizi behar duten, zer pentsatu behar duten, nola jantzi behar duten, nondik datozen, nondik ez datozen, ze ez datoz inondik, berai jasotzen dituzten edukietatik, esan nahi dut, gaur eguneko eta hezkuntza arautura joan da, guk lantzen ditugun adinoietan, behintzat, iruditzen zait, gehiena jasotzen dutela bila joan gabe, berehala datorki, uholde bat da, edukien uholde bat da, telefonoa piztu eta berehala jasotzen dutena, eta arazo bat daukagu herri bezala, horretan euskarak oso presentzia gutxi daukala, eta horretan euskarazko kulturak oso presentzia gutxi daukala. Eta hori uste dut arazo bat dela, batez ere, lehen esan dudan bezala, iraganik gabeko leku batean, iraganik gabeko orube batean hasten ari delako belaunaldi bat baino gehiago. Ezagutzen ez duten iraganik gabeko belaunaldi bat baino gehiago hasten ari delako orain Euskal Herrian. Iruditzen zait izugarrizko gabezia ditugula adierazteko, eta adierazteko esan nahi dut, pentsatzen duguna, sentitzen duguna adierazteko, oso lotua dago. Beste batzuek zer zaren, beste batzuek nondik ez zatozen kontatzearekin. Zeren zu ez zara eserren protagonista baizik eta bakarrik hartzaile.
Eta hartzaile baldin bazara bakarrik, hori bakarrik baldin bazara, zailtasun handiak dituzu adierazteko. Eta horre euskarak dena du galtzeko, orduan, edo irabazteko. Dena galtzen ari da eta dena du irabazteko. Orduan, iruditzen zait, hori balitz diagnostikoa, arazoak ditugu adierazteko gure hizkuntzan, horri konponbidea da, kultur adierazpide bat baino gehiago eskaini diezaiogun, belaunaldi berriei beraiek hautatu dezaten nola adierazi nahi duten, sentitzen eta pentsatzen dutena, ez? Esan nahi dut. Ez dut esan nahi, eta ez dut amets bat, denak pintore, denak literaturzale, denak ez, baina ezagutza behintzat eduki dezaten, ez? Eta kontatzen baldin badiete nor diren, beraiek ere parte hart dezaten horretan, ez? Eraiki dezaten beraiek ere nor diren. Orduan, iruditzen zait, izugarria berazgarri izango litzatekeela, hezkuntza arautuan, bezala, ez arautuan, kultur adierazpide guztiak ulertzea personaren garapen integralean adierazteko, bitarteko, ezinbesteko bezala. Ezta? Eta hori falta zaigu izugarri Euskal Herrian, ez? Eta gure hizkuntza dago menostua, gure hizkuntza dago gutxiagotua, zapaldua dago kontzienteki, politikoki, eta horrek izugarrizko eragina duka ere horretan, ez? Gure testu liburuetan ez dago Euskal Herririk. Ez dugu gu kontatzen zer den Euskal Herria. Ez dugu gu kontatzen zer garen gu. Testu liburuen azterketa egitea baino ez dago ikusteko gehienak espainolez edo frantsesez pentsatuta daudela. Eta ez dut errepikatuko nengoa, baina kantagintza bezala edozein adierazpidek izugarrizko garrantzia dauka personaren identidadean, izugarrizko heziketan emozionalean, eta heziketa emozionala zuloz beterik daukagu, izugarri kostatzen zaigu adieraztea emozionalki, eta horri aurre egiteko, gabezia horri aurre egiteko, argi dagoena da, kultura adierazpide bat baino gehiago batera lantzea, oso aberasgarria izan daitekela, kantagintzan lehen ez dut esan, baina bertsoak izugarrizko garrantzia dauka gure kantagintzan. Oholtza batera igo behar baldin baduzu, gorputzak izugarrizko garrantzia dauka. Bertsotan egin behar baldin baduzu, literatura irakurtzeak eragina handia dauka, ez da? Orduan iruditzen zait hori oso bide oparo izan daitekela. Ez dakit entzuten, bai. Bueno, azkenen... Nik ados nahor esan dezunen ez, hezkuntzan bideo oparo bat izan litekela eta adierazpide bat baino gehiago lantzea, eta nik uste batetik nahiko garbi dagoela horrek ze onura ekarri ditzaken, eta bestetik egin daitekela. Galdera gehiago etortzen zain eta zeatik ez daba egiten edo nun daude trabak edo eta batzuk izango die gure etxekoak, gu geu ere auto antolatzea kosta egiten dalako igual, eta gero zenbateraino erakunde publikoek ere hortan apustu serio bat egin dezaketen edo ez. Ez dakit, lehen ere Bertsozale Elkartetik eta badakit egin izan direla intentoak eta orain arte Jaurlaritzak ez du hainbeste parte hartu hortan, baino egin liteke. Eta gero, Carlosek aipatu du libertimentua eta bere garaian pertsonalki kontu horrekin oso interesatu egon nintzen, eta Lukurena bisita bat egin nion, eta esplikatu zidan zertzan, eta hola, eta ibili genuen ideia bat Tolosan edo olako zerbait egin ote genezaken, da sormen eskola edo izenakin martxan ere jarri ere egin genuen, baina zan hezkuntza araututik kanpora eta oso gauza txikia geratu zen, eta gero horrek etzun hainbesteko zeak izan ez, eta gaina betiko kontua izan zen, xosik ere etzegon, eta familian da fede handiz, baina beste ezer gabe indako gauza izan zen. Baina gauzak egin litezkela garbi dago, eta
Igual, mintzola berak ere, bueno, nik uste tresna batzuk eskaini ditzakela hortarako, eta bertsozale elkartearen esperientzia ere pixkat elkar banatzeko, eta nik aukerak ikusten ditut. Ez detena oso garbi ikusten da nun dauden trabak, ni ez naiz gai ikusteko. Nik ez nuke errepikatu nahi eta orai arte janituzten gauza guziekin erabat ados naiz. Lur zoru hori bai biztan dena ikuste denek amesten dugula eta denendako baden leku hortan. Eta entzuten nuenean Mikelen aurkezpena, hori 560 bat ikastetxe, 50 bat irakasle, gu mementoan 3 gira asuten eta 20 ikastetxerekin lan egin dugu aurten. Guretzat hain da, eskaera handia da, baina aurra buruz goaz desafioa hori da. Hezkuntza arautuan dudarik gabe aipatu zuen guzia hori sartzeko, behar sormen laborategiak sortu beharko genituzke ikastetxeetan. Badira laborategiak fisika edo biologia edo ez dakitze gai lantzeko, behar manera balitzateke ere bai ikastorduetan eta txertaturik lehen aipatu dena hezkuntza proiektu ostut hori berezkoa dela. Guk lan egiten dugun maneran behar gu joaiten girenean irakaslea bertan egoiten da ere bai. Gurekin da segitzen du saioa eta gero preseski saio batetik bestera ere berak aintzinatzeko lana ikasleekin eta lotura hori ere biziki importantea da. Eta gero bai, gure ardatzetariko bat aipatu bezala errigintza da eta uste dut hortik behar dugula ere aritu. Komunitate batetik, kultur sorkuntza, gozamena, plazera uste dut horiek biziki importanteak direla gure ikasleentzat edo gaztentzat, esperientzia horiek, holtzarena ere aipatu da, guk ere gure helburua ez da bortxaz ikusgarri bat muntatzea urte bukaeran gurasoen aintzinan edo. Ez dugu animaziorat erori nahi. Baina bai ahisko hori hartzea, baina holtza izaitan la ikasgelan berean, ikasgela antzoki bilakatu eta holako esperientzia bat trukatu. Eta uste dut guzti horrek ere, eta lehen aipatu duguna, Euskararekiko ere, Euskara berriz erdigunerat ekarriko luke, eta uste dut hor premia handia badela. Eta bai kantagintza, bertsugintza, antzerkia, edo beste arte motak ere juntatuz, bai, gauza hainitz bada egiteko, orai praktikoki ikusi behar da, guk biztan dena baitugu lan egiten dugu ere berezki diru laguntza historio eta eskualdearekin edo departamenduarekin eta bilkura batzutan baitugu Bordalen, bai, Bordalen, Burdeosen. Jakizazue, Bordale da Baionatik bi orenera, batzutan sentiarazten digutela, baina zuek nundik ateratzen zirezte, ez zote zirezte beldur, Euskara hutsan aritzea, zuen artean itxiko zireztela, ez egiten duzu frantsesdun ikasleekin, bada ere lan hori begira, eta guk argi duguk gure egintzatik aritu nahi dugula, kulturatik eta sorkuntzatik, baina kanpoari begira ere, bada beste ikuspegi bat lantzeko. Bai, mintzola aipatu du Mikelek, egia da oraindik hezkuntza arautuan ez da urratsik eman seguraski baliabide faltagatik. Baina badira egitasmo batzuk, nun bai biltzen diren kantagintza, kontalaritza edo literatura, antzerkia eta bertsolaritza, ez? Bada ahots baten izeneko egonaldia, neguan izaten dela, 5 eguneko egonaldi bada, eta bertan, arlo bakoitzeko 10 gazte elkartzen dira, eta hortara tailerrak eta ekartzen ditugu arlo bakoitzeko izarrak, esan dezagun. Eta, balorazioa, pentsatuko guztu zein izaten den oso ona ez da. Eta gero, iaz hasi ginen Mikel Laboa katedrarekin batera, unibertsitateko ikasleekin, hemen kampusean, arlo horiei edo disiplina horiei buruzko tailerrak ematen, eta 20 bat lagun bildu ziren, eta hori ere oso arrakastatsua izan zen, eta segitzeko asmoa dugu beti ere baliabideak baldin baditu.